ez nuke aldatuko esebez. Osea, uste dut pelikula egin barzela horrela, eta bestela ezela izango egin dugun pelikula. Osea, nik sentitzen dut dagoela, ez dakit, como energia bat hor, historias aparte, ez? Baina dago zer ezin dela azaldu, como intangible bat. Eta hori da, horrela egin dugulako pelikula, da geneukalako askatasun pilo bat. Uste iristen dela zerbait, niri esan izun pelikula asko guztu dutzean, da oso magikoa da, horri buruz gero gauzatxo bat nahi zut esan, baina hori baino lehen baitere pelikula Bilbon kokatzen da, eta esan dezu lehengo beste film labur hori ere Bilbon grabatu zenuela, baina pixkat Katalunia Euskal Herria arteko aurreratzera ibiltze hau ontxe bertan nun zaude hona bultatu nahi duzu, ez zein da? Osea, egon naiz, Bartzelona joan nintzenetik pilo bat Bilbora etortzen, pandemiatik askoz gehiago, familiagatik ere, lagunengatik, Bartzelonan ere daukat orain beste familia bat, eta sortut kontestu ere oso politat eta gorde nahi dudana, ez, baina bai neukan argi, bai laburmetraia zein pelikula, eta egingo ditudan, egiten baitut pelikula gehiago, nik nahi ditudala hemen egin eta hemendik sortu, eta orduan niretzat pelikula egitea izan zen laburmetraia ere, baina azkenean da gauza txikiago bat, ez, gero ere dauka proiekzio txikiagoa, ez, orduan pelikularekin neukan argi zela nire modua apur bat Bilbora bueltatzeko, ez? Azkenean ni super gazte joan nintzen Bilbotik, 18 urterekin, eta orduan Bilbora bueltatzen nintzenean beti zen Sara nerabea, ez? Osea, azkenean nire helduaroa sortu dut eta eraiki dut Bartzelonan. Orduan pelikularekin sentitu dut ja lehenengo aldiz, ja azten nintzela bueltatzen Bilbora, baina ja Sara nagusia izan da, ez? Eta sortu ditut beste binkulo batzuk, beste zirkulo batzuk, pelikulari esker orduan zen nahi nuen egin pelikula bat, baina ere zen honekin Bilbora bueltatuko naiz, eta sortuko dut ere nire espazio bat eta lan egiteko espazio bat pelikularekin, ez? Orduan hori ere zen nire desira bat, eta sentitzen dut lortu dudala, eta orduan orain gehiago ditute hemen egotzeko, hemen geratzeko, eta horrengo pelikula ere hemen gertatuko da, orduan hemen gaude hasi gara ikertzen, idazten, orduan, bai. Osea, ez dute utziko Bartzelona, ez, baina ezin naiz banatu, ezin naiz bitokietan egon aldi berean, orduan da ekilibrio bat topatzea. Pelikula estrenatu zen udaberrian Malagako festivalean, hainbat festivaletan egon da orduz erostikan eta jaso ditu sariak, eta gero irailean Euskal Herriko zinemetan estrenatu zen, ze moduz izan da aurkeztearen fase hori, ez? Esate zenian hortarako igual ez dela prestatzen aurrez. Bai, ni ez nekien, ez nuen espero, ez dakit, klaro, ditut nire lagunen esperientziak, baina nire lagunen esperientziak bakoitza izan da oso ezberdina, haien pelikulen arabera, eta ez nekien, pentsatzen nuen, Malagan estrenatuko dugu, eta gero irailera arte, lasai, igual pentsatu behar dugu, falta da posterra, hori ez, baina ez, aukitut oporrak, baina izan da, oso intenso, claro, Malagatik irailera arte, egon gara pila bat jaialditan, muestras de cine, pila bat tokitan, pelikula aurkezten eta partekatzen. Mención especial del jurado en el Festival de Málaga y mejor película nacional en el Atlántida Film Fest de Mallorca. Son dos sellos de calidad que dicen mucho de las virtudes de Jone a veces, película que el público está recibiendo con expectación a juzgar por el lleno total del preestreno Días de Cine. Eta gero ja behin irailean zinemetan estrenatu, ere zineklubetan eta pila bat tokitan ez, eta orduan bai ikasi dut fase hau, promozioaren fase hau, dela bezeak bezain intensoa eta egon barzarela hor presente pila bat tokitan, eta sorta daukat, taldearekin banatu dugu, eta bai gidoilariak, muntatzailea, banda sonora egin duena ere aktoreak, ez, denak egon dira pelikula orkesten toki ezberdinetatik. Yo, aparte de actor, soy un gran espectador de esta película, de esta película. ¿Cuántas veces la has visto ya? La voy a ver, hoy también, la voy a volver a ver.
bada prozesu intensa, superpozik, delako, izan nahi duelako pelikula heltzen ari dela jendea, eta azkenan horretarako egin dugu, pelikula jendeak ikusteko, partekatzeko, eta gero sortzen diren espazioak solasalietan eta horrela badira politak, azkenan jendeak ematen duzu bere iritzia, komentatzen duzu, eta orduan oso pozik, eta orain ja horrengorako badakiz ere esan nahi duen pelikula bat estrenatzea. Ja, pizka prestagoan gozera, joan gara enteratzen, eta gainera ez dago como plan bat, zoaz enteratzen apur bat, astero, hilabetero, orduan. Filmean aipatu dugu, nolabait filma egiteko alderdi kolektiboa jende askoko parte hartzen duela, eta bat abestetan nola egin dezuen. Baina egia da baitere daudela erabaki asko pelikulan kokatzen den testu ingurua Bilboko aste nagusian egotea, konpartsen aste nagusiaren barruan eta zehazki bi konpartsekin elkarlanean egin izanak, Kaskagorrirekin eta Kranbarekin. Uste dut Kranban gainera aurkezten dutela udan pelikula. Kaskagorri. Kaskagorri aurkezten duten, bale. Eta, pixkat, uste estetikoki ere dagoela oso zaindu bat, eta dela momentu batzuk ere oso bereziak, esango nuke ez, bisualki, eta ez dakit erabaki horiek eta modu jakin baten eta apustu argi batekin egitea, hori nik jaso detenen neurrian behintzat, hori irakurri dut pelikulan, nire zinema munduaren jakintza mugatutik, iruditzen zait igual ez dela ohikoena edo gehien iristen dana neurri hortako pelikuletan, eta ez dakit horre guztiak eraginik zailtasunik edo sortu duan pelikula montatzeko eta altxatzeko garaian. Pelikula finantzatzea eta altxatzea eta lortzea eta hori dena izan da super zaila. De hecho, lortu dugu behin pelikula ja existitu denean. Behin pelikula grabatuta zegoenean, montatuta zegoenean, eta ja jendeak ikusi dut eta esan du, bai, orain bai konfiatuko dugu. Lo que me refería antes de que se ha hecho de una forma diferente es porque la financiación, que la pequeña financiación que llegó fue después del rodaje, ¿no? Entonces yo realmente pude hacer la película hasta ese momento pues gracias a la Red de Comunidad de Bilbao y sobre todo gracias a la SCAC también, que al final pues es tener como un sostén también de una escuela, ¿no? que te apoya y que te da el espacio y las herramientas a poder hacerlo. Alde batetik ulertzen dut, delako nire lehenengo pelikula eta gidoia irakurtzen baduzu, niri gustatu zitzaidan, baina egia da badago parte bat oso handia gidoitik pelikulara dela zuzentzea, eta gauza intangible hori batzutan imaginatzea jende batzu kostatzen zaie, orduan horrela izan da eta lortu dugu gero, baina bai ez da, baina ez dut sentitzen zaila izan dela jendea implikatu delako pilo bat. Bai taldea, bai Bilboko konpartzak, bai nire laguna, nire familia, orduan ez da izan zaila zentzu horretan, izan da oso neketsua, azkenean nik hartu ditut responsabilitate asko, normalan hartuko nituzenak, zuzendari moduan, ez dakit, adibidez aktoren arropak etxera heldu eta ni garbitu gauean urrengo egunean grabatzeko, tonderrelako gauza txikiak, eta orduan, baina ez dakit sentitzen dut pelikula ez dela izango horrela, ez bagin horrela egingo, eta adibidez Bilboko, bai Kranbasen Kaskagorrirekin elkarlala gaude super eskertuta, azkenean ni joan nintzen haien asamblada batzuetara, proposatzeko proiektua, galdetzeko zelan egingo zuten haiek eta bar, eta orduan, esan duzuna, lortu ditugun irudiak edo hori nola dagoen zaindua, izan da gauza bat erdi pentsatuta, erdi gertatu dena, bai Andreu dela argazki zuzendaria da superona, eta orduan berari ematen duzu kamera bat, eta berak kamera batekin egiten du magia, orduan, erabili ditugu geneukana momentuan, Andreuk zeukan argi material bat, baina izan da, momentuan geneukan argiarekin, materialarekin, kontekstuarekin, aktorekin, horrekin
saiatu ateratzen geneukan onena, eta genituen aktore oso onak, Andreu dela oso ona, eta espazio bat adibidez ez Bilboko jaiak ez duzula asko egin behar, porque ya te lo da todo, ez? Orduan, bai izan da, prestakuntza oso handi bat, esango nuke, como más produkziozkoa, osea, como egotea dena pres eta ordenatuta eta horra heltzen ginenean, jolastu alizateko eta probatu alizateko, eta adibidez, momentua oso artifizialekin geratzen direnak, hori gidoian zegoen beste modu baten. Eta gu frogatu genuen, grabatu genuen, izan zen desastre bat, eta como, Andreu, esto es feísimo, o sea, está fatal, era superputrea. Eta geneukan ez askatasun hau, Andreu eta ni hurrengo egunean geratu ginen goizean como pentsatzeko, eta esan genuen, pentsatu behar dugun beste modu bat agertzeko aitaren fantasma hau, ez? Eta zu artifizialena gure zitzaigun hor bertan rodajean, ez? Eta orduan, Jota gero da oso sekantzia potente bat, ez? Bai, eta ez genekien funtzionatuko zuen ala, ez? Baina, esan genuen, venga, saiatuko gara como denbora gelditzen, eta izan zen, hor bururatu zitzaigun gauza bat, aurreko egunean. Ondo. Eta orduan, badaude beste gauza batzuk, agian pentsatutagoak, edo ideia, kontzeptua zegoen hor, baina ez genekien nola. Osea, ni esan nien, como talde guztiari, garrantzitsuena zela, zer azaldu nahi dugun, baina nola, egon behar ginela prest eta libre, momentuan agertzeko, jolasteko, topatzeko. Bai, zoriari ere usteko. Hori da. Ze azkenan, bestela, dena prestatuta badago lehenagotik, galtzen da gorro momentuko magia. Bai, eta gainera, igual ez du funtzionatzen modu horretan, ez? Claro, zu pentsatu alduzu, edo idatzi alduzu moduren baten estena bat, baina gero ikustean aktorekin dena agian ez du berdin funtzionatzen. Orduan, bai. Ez dakit irakurta daukazun, baina Oihan Aranak berrian idatzi zuen zutabe bat pelikulari buruz ikusi eta... Hau bai irakurri dut. Denak ez ditut irakurri, baina hau bai. Idatzi zuen biharamunean, niri esan behar dut Oihana laguna da, eta bializia laguetxen bat esateko juntzera ikustera, jun ikustera ia. Eta asko pozo naiz jun nintzalako. Eta, niretzako irakurrena ez zati hau, zutabe labur bada, eguneroko zutabe horietako bat, baina niretzako oso ondo islatzen du jende askok sentitu duguna leku askotatik filmarekiko. Eta, irakurrekoet. Sara Fantova zuzendariaren jone batzuetan ikustera joan ginen barikuan talde handian. Eta bakarrik ikusteko modukoa den arren ez dakizue zenbat eskertu nuen taldean joan izana. Poz kolektibo indartsu batek harrapatu gintuen denok. Azkenean egin du baten batek guk ikusi nahi genuen filma. Hori dauka film honek. Gu bizi garen modu antzekoetan bizi diren pertsonaiak. Benetan kezkatzen gaituzten auziak. Ezagun zaizkigun paisaiak eta egiteko moduak. Gure kaleetan hain ohikoa den elebitasuna lehenengo aldiz zintzo eta ondo jasota. Ez diet fikzio guztiei gauza bere eskatzen, baina ze ederra den batzuetan historioko protagonistak edo gutxien ez haien lagunak izan gintezkela sentitzea. Oihanaren zutabe hortan agertzen den bezala, Euskal Herriko publikoarentzat edo publiko batzuentzat behintzat oso gertuko gauzak agertzen dira, ez? Nenizun galdetu, harrerari dagokionez, ea Euskal Herrian aurkeztu dezunean pelikula edo, bertako jendea hurbildu zaizunean, edo Euskal Herritik kanpo izan denean, ea alderik nabaritu dezun, edo nola izan den hori? Oihanaren zutabea ilusio asko egin zidan, bidali zidaten eta irakurri nuen, ze denak ez ditut irakurri, baina hau bai. De hecho, Lizar Begoñak ere idatzi zuen beste zutabe bat, eta horrekin bai egin nuen negar, ze Lizar laguna eta ilusio asko egin zidan eskini zizkigun hitzak. Eta gero bai sentitu dut publikoarekin, Euskal Herrian, Euskal Herritik kanpo, egia da hemen pelikula ikusten duen jendeak agian geruza gehiago egitu, eta kontekstua beste toki batetik ezagutzen du, baina kanpoan erakutsi dugunean pelikula sentitzen dut azkenean guk izlatu nahi genuena edo azaldu nahi genuena modu berean heltzen dela, ez? Agian kontekstua
gauza ez ezagun batetik heltzen da, eta gian ez dituzte detaile guztiak ulertzen zentzu horretan, baina bai pelikula hitz egiten duen gaia, pertsonaiaren konfliktoa, emozioak, hori dena sentitzen dugu modu berdinean heltzen dela, eta ez dakit horrekin oso pozik gaude, azkenean zaila da, zuk imaginatzen duzun hori, ez dakit emozio hori islatu nahi duzuna, azkenean modu berdinean heltzea ez da erreza, eta hori jendeak transmititu digunean, super emozionatuta ere. Azken baten nik uste batzutan hori ere historiak oso kokatu daudenean ere errex iristen dela, ze gauzak ez dira gertatzen komo ez ere zean, ez? Orduan naiz eta beste kontestu batekoa izan, irudikatzen duzu, beste leku batzutan ere bai badudela gauzak ezakit, adibidez, azte nagusia ezagutzen ez duan jendeak edo horri buruzko dudak uki ditun, edo ez dakitez ikustea, niretzako oso ikusgarria dela, eta hori ezagutzen ditu bala, txosnen montaketa, ez dakit nalderek egin dizueten horren arira. Hori solasalietan beti galdetzen digute, hemendik kanpo beti, hemen galdetzen ziguten ea nola egin genuen hor grabatzena, eta hemendik kanpo bai galdetzen digute zelan funtzionatzen duten jaiek eta agian beste tokitan ez daude Bilboko jaiak bezalako gauza bat, baina egon alda simil bat, ez? Herriko jaiak edo inauteri batzuk edo horrelako gauza super masibo eta festarekin lotuta dagoena, ez? Orduan, jendeak agian eramaten du bere mobidara, ez? Eta bere itzulpen moduko hori da. Baina galdera hori solasalietan da top 2 beti dago. Hainitzen betxetzen baita igual marijaia adibidez, ez naiz da igual ez jakin marijaia marijaiaren kantua edo konpaso horiek entzun da igual emozio bera etorri izarren pixka bat inauteriak aipatu dituzu eta holako figurak eta jaien bukaran erretzea figura hori eta uste gauza zabalago bat dela, ez dela ohitura bat azkenean, igual hemen konkretuki forma bat hartzen du, baina beste leku batzuan ere topatu daitezkeela holako gauza. 100%. De hecho, Greziako Tesalonikiko solasaldian neska batek ingelesez galdetu zigun, what is marijaia? Bueno, it's like merry party. Eta saltzen marijaia ingelesez, queda como, wow, zer da marijaia? Igual kasi lehenengo aldia da, zure buruari galdetzen diozula... como nola azaldu hori, hemen guatzen pertsona bati. Lehen esan dezu, zerbait berria ari zedala egiten, edo proiektu berri baten ikertzen zabiltzala, ez da zerbait esan dezakezun horren arira? Ari gara pentsatzen, Ainoa Olaso laguna ere ari da nirekin ikertzen, laguntzen, gaude ikertzen eta gabiz daramagu urte bat irakurtzen elkarrizketak egiten, baina oraindik da gauza oso zabal bat, ez dakit bat, nondik kokatu eta horregatik nahiagut, ez esan, baina hori ez delako sekretu bat, sino que sentitzen dut esango duela orain gauza bat, eta bihurtuko da ez da gauza baten, eta nahiago dut hori gu lehenengo aurki euki, baina bai hemen gertatuko dela, euskaraz izango dela, eta hori fijo. Azken galdera, Sara, elkarrezketanen zirkulua izteko, nori iltzatuko zenizkioke Ani Leibovitzen argazkiak? Honeiz pentsatzen, eta ez dakit oso ondo. Ez dakit oso ondo, sentitzen dut hori, nera bezaroan, niretzat izan ziren oso impactak, eta nik ez nituelako momentu horretan baliabide asko, horrelako irudiak topatzeko, edo boieren pelikulak topatzeko, emulen edo horrela esaiatzen ditzea batzutan deskargatzen, baina zen zaila, batzutan. Horrean sentitzen dut, oraingo nerabek, seguramente dituztela baliabide asko, edo zein irudi, nahi duten irudiak gutxinez hemen, topatu alizateko, eta ez dakit oso ondo, baina sentitzen dut realmente direla argazki batzuk seguramente, edo nori, erakutsiko nizkioke, ez gadelako ituta ikustera pertsona gaixo bat, adibidez argazki batzuet, argazki familiar batzuetan, ez argazki mediko horrela batzuetan, Ani Leibovitz eta Susan Sontag ezagutzen ez duen edo nori iltzatuko horrela argazkia. Ederki, mila esker Sara. Zuei.